zer den eibartarra izatea? Ni beti egon naiz harro horretaz. Zergatik? Industriagatik. Bere merkatariengatik. Hau ez da guk nahi dugun Eibar. Baina gauza batekin beti egongo naiz harro. Eibartarrak. Jende langilea. Aurrera egin nahi duen jendea. Eibarren lan egin eta bizi nahi duten gazteak. Gauzak aldatu nahi dituztenak. Beti elkarlanean. Talde berri batekin eta zurekin lortuko dugu bestelako Eibar.